Segun Altolagirre, kaixo. Kaixo. Beno, nola daukazue momentu honetan hotela? Beteta zenbat jende dago? Gaur beteta dago, bai. Beteta diogunean zenbat jendez ari gara hizketan? Beteta diogunean, begira, garai hau tokatzen da pixka bat balantza garaie. Hau da, oraindik langile jendea badago, horrek esan nahi du gela batzutan pertsona bakarra daula, eta gero ja turismoa gehitzen hasita dau, eta horrek esan nahi du gela batzutan bi laguno darela. Oentxe momentun hotelan okerrezpanago dare 34 pertsona. Eta gelak dituzue? 21. Eta nola datoz? Datozen aste eta hilabeteak, abuztua eta iraila batez ere? Behin uztailan hasieratik ja betetzen hasten da, pixka bai, garai indartsunak esan dezagun izango lieke, uztailak 15-etik abuztuak 20-ra hori izaten da marabuntea, bai. Tira, eta zein da zuen erabatorren turistaren profila? Begira, dago jende asko, bai, atxeden gisa bidean, Espainiko hegoaldera bidean, edo Portugalerako bidean, pixkat atxeden puntu bezala esan dezagun, ez? Batzuk etortzen diegun bateako, beste batzuk bi gaueako, hori kanpotarren, hau da, Europa, pixkat estranjerotik datozenak esan dezagun, bale? Gero, egonaldi luzeagoak egiten dituzte Espainialdetik datozenak, hegoaldetik, Katalunia, Andaluzia, Madrid, horiek luzeagoak egiten dituzte. Bestek, printzipioz egiten dituzte bat, bi, 3, baina hola izatea gutxora bera. Eta Espainiatik datorren turista horren kasuan, egonaldi luzeagoa egitera datorren horren kasuan, zein izaten da plana? Debagoiena da helburua, ala debagoiena da inguruetara mugitzeko kanpamentu basean nolabait esatearren? Bai, pixka bat bada, Euskal Herria txiki egiten zaie, txiki egiten zaie, ez daukie Madrildik datorren bat tentzat, adibidez, Oñatin egon eta Atxalde pasa Bilbora jutea, Madril barrun moitzea da, beraientzat. Orduan, hortik abiatuta, bai da egie hartzen dutela Oñati pixka kanpamento base modun esan dezagun, baina ez dute iesitzen oso kanpoaldea, bai juten dira Donostira o Bilbora, baina Arantzazu ikusi gabe ez die gelditzen, Oñati bisitatu gabe ere ez die gelditzen, edo Arrasatea, edo ikusten dute. Ze asko deitzen dira bidez hemengo berdetasunak. Oso berde diferentea omen daukego. Guri, harritzen bagaiture, ala da, ezta? Eta batez ere, zer nolako informazioa eskatzen dizuete? Batez ere eskatzen dute mendi irteratako gomendiok, ibiltzea noa jun daitezken. Gero bai galdetzen dute azoken ingurun, bai produkton ingurun, nun daiteken gazta saldu dezaketen azoka bat. Azokak bertako produktuak nahi dituztelako. Bai, esaten dute, no quiero un mercadillo de calzoncillos y bragas, esaten dute. Nahi dut azoka bat, eta esaten dut, gaur egun hemen kalzonzillok eta baserriko gien astuta oten die. Kasi. Baina, bai, eta alakotan tokatzen bada, ordizi aldea bialtzen diet, dauken kutsugatik, edo zapatutan Oñatiko azokara, eta gauza horiek, bai. Eta baiara, zerbitzu ikuspegi batetik prestatuta dago, ala bada berrikusi beharreko gaietako bat? Bada berrikusi beharreko gauza bat. Bada berrikusi, nik ulertzen dut eta ez toke konponbide errexik. Oñati adibidez, abuztun erdiko 2 astetan itxita doten da. Eta gau, zuguai hemen turismoa, ez da izesari erosi deu turismoan Oñati dala munduko zea, baina gero abuztu erdialen hemen kokatzen den pertsona batek arazoak ditu. Quiero llevarle algo de regalo a mi hijo, nun erosi dezaket zerbait. Baitu, Arantzazen baukezu turismo denda bat, bulego bat, eta han igual horkitu dezakezu zerbait, baina, hola, gauzatxoiek, ez da errexa, azkenen, zein da bestela garai honena denda bat izteko, herrian jende gutxien dagoen une hori, eta hori izango da abuztu herrialdea. Segun, heltzen dira,
ona eta egiten diezue harrera. Bai. Nolakoa izaten da bisitariarekin izaten duzuen lehenengo hartu eman hori eta zenbateraino da garrantzitsua? Niretzat ezinbestekoa da. Baina ezinbestekoa da eta zuk asmo batzu dauzkezu, ez datorren nahi dezu, jator portatu, erakutsi, etorri direla, beraien gela daukie, baina hotela osoa dela beraiena, edo zertarako gaudela, hori guztia. Baina azkenen bi parte dira, askotan etortzen dianean, loitea eta kitxo, eta ez daukie zugandik ez du zer gehiago espero, eta orduan, hor bai gelditzen da, zu hortan ni hemen. Beste batzukin harreman handi esnatzeakon jekitzen, zer, gaur ze plan daukezue, bitu, gauta hau behar dugu, ze irutzen zaizu, eta nik hasi kostaldea herri horta jun beharren, hau politxagoa dezue. Hauxe da, logeletako bat, luxuzko logela. Bai, hau da junior sui deitzen diogu, horako badauzkagu bi, gero badauzkagu beste bi, honek, pixkat honen azpian daudenak, izango liekela deluxak, izango liekela berdinak, baino ontzirik gabe. Eta gero ja superiorrak, gero badauzkagu urrengoak estandarrak, eta gero beste batzuk txikiagoak, individualak. Denetari daukazu hortaz, hori da, pixkat aukeran. Eta lotara datorrenak otorduak bertan egiten ditu, mantenu osoa, erdia, zer da gehien eskatzen dena? Gertatzen dena da turista, bisitariak egiten dutena izaten da jeiki, gozaldu, pixka bat egon eta alde egiten dute. Orduan, gaualde arte askotan ez gehienetan ez dira itzultzen. Eta askotan Donostira baldin badoaz, 4, 3, 6, 5, 7 pintxo janditu eta ez asko jateko igual zerbait pikau eta hola. Orduan, bai otorduk ite dituzte, afari legea esan dezagun. Bazkaldu hemen oso jende gutxi gelditzen da. Jende gehienak hanka egiten du egunen zehar eta gero bueltatzen da bai. Azken urteetan ikusi duzuen nolabaiteko bilakaerarik izan turismoan, izan turistetan? Gaur egun bai ikusten da jendeke irizpidek dauzkela asko. Hotel kontue oso mastekatuta ekartzen dula, orduan ezagutzen du hemen, badaki zer eskatu behar dion hotel bati. Eta pisu turistikoek, alokairuan ematen diren logelek eta alakoek egiten dizuete kompetentziarik? Hemen inguru hontan ez dut uste. Bai esango nuke, kontran, bai gehala hiriburura joan nahi don, baino ezin don horrentzat alternatiba dela Gipuzkoa barnealdea. Eta barrukaldea eta kostaldea. Kostaldeak jarraitzen du eramaten gehiago beti ere, ala gero eta errezago da barrualdera ere jendea erakartzea. Nik uste baietz, nik uste gero ez da errezago dela barrualdea jendea erakartzea. Eta oantxe esan duguna, kostaldea hortxe daula. Egunero hondartzara juteko asmoz ez datoz Euskal Herrira. Egunero hondartza joan nahi duena, Andaluzia aldea o Katalunia aldea jungo die. Honea datorrena ez dator hondartza bila. Hondartza aukera badau, probestuko dute, baina bestela ez dator hondartza bila. Haizu eta bitxikeria bat ere jakin dugu, duela zain beste, Espainiako influencer ezagun bat, Marta Pombo, izan da zuenean, Luis Tamayoa, haren senarra, eta haren gurasoak duela 50 urte, Arantzazun ezkondu ziren, ama arrasatiarra eida izatez, eta urrezko eztaiak ospatzeko, etxe handia aukeratu dute. Eta duela gutxi, Luis Tamayoak Instagramen ipinitako post batek 94.000 atsegite. Alakoek zenbateraino laguntzen dizuete publizitatea egiten, zuen etxe hau ezagutzera ematen, egarri da? Jakin, ez dakit, inor ez dator txartelakin ni bideo hori ikusi, ez dator inor esaten, baina aukiko du, ez dakit, pentsate, inorrek, ez dakit, baina nik neuk enuke planik egingo, ez dakit inor hautsa jundalako, nire hautsa jungo nahi. Beste kontua da, ni hautsa jun naiz, eta nola dakidan ura han egontzala, jakean nahon, igual, tokaudeik eolakon bat. Berdine pasau zitzaigun, Espainiko selekzioko entrenadorearekin, Luis de la Fuente, hori de repente etorri zan, sartu zan, nik ezautu, baina nintzen atrebitu ez, eta jakizu.
Eta gero tabernan beste tabernako die masa, ditxaratxero gog, eta bai esan zien, oseke argazkik sinatuz eta hola, eta eta gauzaiek tarteka beste batzuk ere izan dira, eta bai. Tira, mila esker. Zuei.